Haupa eta egunon, gaur azkenik lortu dugu Steam Deck desiratu eskuratzea. Eta, ilusio handiz eta gogo handiz dauzulez, holako unboxingtxu berezi betingo dugu, ez da ikusteko ia zer dakarren Valveen gailu barrezek. Game erantzia eta orokorrien bideo-jokuen industriko albizti jarraitzen duzuenok, ezagutuko duzu ez da, Steam Decka. Baina ezagutzen ez duzunentzat, Valveen gailu barreze da. Eskuko PC bat dela esan aldugu, holako Switch itxureko gailu itxubet. Eta, sekulako herrika sortu dugu herriki sortu dugu bideo-joku salien inguruen, eta batez PC-ko erabiltzaileen inguruen, apurbete iraultzera datorrez, bai bere SteamOS sistemara gehiagaitxik eta Protone gaitxik, Linuxen Windowseko jokuetara arazo handirik barik jolasteko aukeri emongo da bena. Eta bai, ordenagailuetako oztoporik handizena edo askotan horren inguruen kesak egon dizen alderdize da ezin dozule edo non jolastu edo oztopori ez da, switchegaz aldozu nahi moduen edo kontsola bategaz sofan, oien, edo nura eruteko errestasun hori, igual PC-ko torre bategaz ez teko zune, hori hortan laguntzen dator Steam Decka, nahiko kontsola eramangarreze dela, pentsen nahi dugu, jauntxe ikusko dugu, baina hori ez da, switchen tankeri dekon gailu beti zen da, PC bat dela astu barik, mundu hau goitxik bera irauliko da bela espero dugu. Guazen ikustera zelakoa da, gure Steam Decka. Nahiko kasa berezizetan ekarri dugu. Izan gero erakutsiko dute apur bezalako logoak eta ekarri gazen ez. Hau da bertsio merkiena, 64 GB izango da. Orduen, hau kasatxu ez, simpliena da, ze uste modelo garestizinak apur bete hori ez da, funda hobetxu edakarrela, detaiekaz eta beste berezitasun batzukaz. Hose da, mendeko gu, uste dut, olako, ez da, eruteko zera batekola. Eta ikusten da ez, detaietxu bete horren partez, olako kasatxu gaitxi ez, beste antzeko gailu batzuetan ikusi dugu aparte dela. Guazen ikustera, ogortu da eta. Mendeko ez, nahiko tamaino politzeko. Lehenengo impresioan esango neke ez deko lagolako pisu handiriko ez, egiz esan, espero nahi baina pisu gitxea deko. Botoiek eta nahiko ondo da, usela esango neke, joystick handizek. Faltan boto dentzala switchen switcheko joikonetako joystickek oso txikizet diren niretzat dintxet. Eta itxute Xboxeko edo PlayStationeko gintietara, mandoatara beti inatez nahiko txikizek switchekoak orduen, eskertzekoa dela, esan behar da olako, joystickek eukitze handi dauek. Ikusten dugu nahiko horrek intzeko da. Eta hemen atxien ikusten dugu beste teklatxuek ez, horrendeko oiko agintien eskemi ez, botoiena. Aurreko lau botoiek, bi joystick, dipada ez, goiko kolpekarizek, eta atxiendekoz L4, L5, R4, R5 moduen izendatu da bezenak. Dizela mapietako beste aginte batzuk, adibide bat emote jarren ez, Street Fighterren jadoken bat eitxeko, komandoa botoionetara zuen mapie, eta hau kliken jorton, erabili besterik barik. Eta, holan espezifikazioak zehaztapenak mote jarren, zazpiaz beteko pantaile deko, nahiko handitxue, baina ez horren handize,
Hau da Valven eta AMD-en artean eginiko elkarlantxu bat dekogu. Ze, CPU aldetik Zen bi bat deko eta GPU aldetik RDNA bi bat, ez? Nahiko berritzaile arlo honetan. Eta ikusi dugun egaitzik bentsete oinartien argitratu dizen bidizotan eta gameplaysetan, benchmarketan. PC-ko ize edozein joku mobitzeko gai da. Hori bai, 800peko bereizmenera funtzioneko dabela gogoratu dira dau. Ze, holako eskuko PC bat izenik, ez da BR, ez? 1080ko Full HD pantalla bat. Alan dabe, beti agaukerie, PC bat dela gogoratu dira da. Orduen USB eta HDMI bidez, pantalla batera, monitore batera, telebista batera konektetako, eta bertan bai, jolastu leke monitore horrek dekon bereizmenera, ez? 1080ra, edo laukara gure bat duzun. Kontu da ezer da, gogoratu dira dela eskuko gailu bedala, eta orduen, jokun arabera errendimendu aldetik barrazoak emona dauzela, ez? Alan dabe badinotena, gaur egungo ize edozein joku mobitzeko gai da, gure Steam Decka. Hor ikusi dugu ez, Red Dead 2, Red Dead Redemption 2, untxe bertan urtenan Elden Ring, Cyberpunk, mobitzeko gai da, arazo handiparik. Grafikoak bajatute 60 frametara be kasu batzutan, alan dabe, berezitasun asko deko, zonek landuko duguzunak gure analizizen, ez? 30 frametara mugie jartzeko software aldetik, edo jokutan, ez? Adibidez, Elden Ringek esteko aukera hori, 60tik 30ra bajatzekoa, bai ala bai 60ra jolastu behar da. Orduen, holako gauzatxuk ondo datoz, bai, errendimendu aldetik eta bai bateria aldetik. Ze, ikusi dugun egaitzik, baterize ez da izango horren ona, baina bere berezitasun, aguanteko dugunekoa, ez? 2 ordu gitxienez agintzen dabe, ia betetan dan jokurik exigenteenetan. Baina bestela, 8 bat ordura arte aldala iritsi dine, baina, imaginetatu hori izango dala gehizen bat, mai gaineko kontuek etxen, ez? Ze gogoratu behar da, barriro, hau PC bat da, Linux dakar, eta PC batek egin aldaben edozein gauza egiteko gai da, Hau da, aldozu, ez? Nabigatzaile erabili, bidizoak edite, Word edo LibreOffice edo nahi duzun ofimatikako programak erabili ez, beti sagubet edo teklau-bet konekteta, bai USB-zetik edo bai Bluetooth bidez, sortarako gai dabe, bai, klaro. Bebai, aztu bari komentutako, ukumenezko pantaile da, hau da, horretarako aukeri emoten daben jokuetan ikutute jolasteko aukeri dau, gero gogoratu behar da honek trackpad txuet be zaguegaz jolastu bihar dizen jokuetara jokatzeko aukeri emoten dabela, badibidez, imagina estrategiasko jokuet, Age of Empires, honek erabilitze jokatzi posible da, orduen. Printzipioz edozein jokutara jokatzeko aukeri gongo da, hori bai, berez dakarren sistemara gehiago Steamos dara gogoratu behar da, orduen Windowseko jokuek Proton bidez mobitzeko aukeri emoten dugu, baina gaur egun bateriagarritasun arazo asko dauz, eta horrek konpontzeko lanien dabiz Valvekoak. Adan dabe, berriro, PC bada, edozein sistemara gehien instalatzeko, Windows barne, pasadan hastien argitaratu bizan Windowseko Windowsek erabil dauzen driverrak ez, bertoko osagarrezentzako. Eta, hainbat arazo dakaz honek, edo muga hobeto esan da, muga batzuk, ezin duzela, Steam Deckak dakazen hardware aldetik dakazen baliabide guztizek erabili. Baina alan dabe, arazo hori badekozun, zuk nahi duzun joku hori ezin baduzun Proton bidez jokatu, beti dikozu aukerie Windows installe eta horregaz ibiltzeko ez. Dual boot egiko dugu bai, orduen micro SD baten alko duzu egin installe eta Windows imagineu, eta bestien beren disko gorrien Linux, eta orduen bizen artien aldatzeko aukeri izango zu, aldik eta probetxurik handizen hartateko. Orduen, purbete todoterrena dekogun gaiu da, ezta? Edo zertarako balizu dugu ize, gero emulatzailek ikusteko dekoguz bestaldetik. Eta, hoize ez, esan dugune, edo zer ikusatarako balizu aldeu,
bai jokatzeko eta bai beste edozein gauza egiteko, orduen ia zelan portetan dan, ezta, Valvekoak, Steamekoak sortu da den gailu hau. Hori amaitzeko, gure Gameratxeko webgunien analizi sakontzu prestatako asmoa dekogu, hortarako harina ondo probe beharko dugu Steam Decka. Eta, hoize ez, komentenikoa, modelo hau da 64 gigabaiteko disko gogorra dakarrena, ez dana SSD, MMC bat da, orduen, memori gitxi, geldo hau da kargetarakoan, baina microSD txartelak sartzeko aukeri bedeko, orduen horregaz jolastuko dugu, da ingo dugu pro batzuek danagaz orokorrien. Eta besterik barik, jarraitzu gure sare sozialetatik, Telegrameneko taldetxu bai, Discorda, orduen bertotik zabalduko dugu beretxasun danak, Steam Deckanak, analizisek, eta bideojokuen munduko albiste orokorrak ez. Eskerrik asko ikusti arren, eta komentiko dugu gauzatxuek Steam Deckan inguru.